Maiz, gerundioa adierazteko, ta eta rik atzizkien bitartez eratutako partizipioez baliatzen gara. Beraz, karmelean egonda ez dago inolako arriskurik. Ez, ala jaina. Lapurra nola usatu den ikusita. Karmele ezagututa eno bat ere harritzen. Gaizkilerik beldurgarrien ere, kikiluko lukeak. Bihar bertan joango naiz Karmele ezagutzera. Tori txosten hau. Hirugarren puntuak enduta, besteak lehen bezala daude. Hirugarren puntua bakarrik aldatu duzu, beraz? Bai, irakurritzazue eta esan, zer deritzu zuen. Hirugarren puntu honek dioena ikusirik, eta proiektuan bestelako eraginek ez duela izango kontuan izanik, nik ados nagoela aitortu behar dut. Ni ere konforme nago. Gainera gustatzen zait erredakzioa. Beraz, lan hau amaiturik, ekin diezaiogun urrengoari. Batzuetan, atzizki horiek izenari eransten zaizkio zuzenean. Ze koldo, zetan? Hemen abil, lapurraren kontu hori burutik kendu ezinik. Orain, erraz kontatzen da, baina... une batzuk oso izan dira latzak. Bihotza lasaitu nahirik dihardut oraindik. Bueno, bikote, zentra gaitezen gure lanean.